Baina gu jarraituko dugu fasanik utzi digun aritik tiraka. Urrengo mai inguruan migratzaileak lan merkatuan sartzea sustatzeko mekanismoei erreparatuko diegu. Gure asmoa da programa zehatzak aurkeztea zaratago migratzaileak lan merkatuan sartzeari buruzko begirada estrukturala eta sistemikoa eskaintzea. Hau da, ez errezeta teknikoak ematen, baizik eta benetako itoguneak, aldaketarako palankak eta aukerak identifikatzen saiatuko gara. Aniztasuna aktibo, ekonomiko eta sozial bihurtzeko. Datu asko eman digu Fasanik. Alakanteko Unibertsitateko Analisi Ekonomikoan oinarrien sailak egindako ikerketa batek ondorioztatu duenez, migrazio fluxuek Espainiako lan produktibitatea handitzen dute eta eragin handiagoa eta iraunkorragoa dute atzerriko herritarrak xurgatzeko gaitasuna handiagoa eta egitura malguago dituzten erkidegoetan. Ikertzaileak adierazi zuen enplegagarritasuna indartu behar dela, kontratu egonkorrak sustatu behar direla, eta langileen prestakuntza hobetu behar dela. Gainera, mugikortasuna ere sustatu behar dela. Aida Maia, Konsuegra sartu taldearen koordinatzaile nagusia da. Pedagogian lizentziatua, enpresen zuzendaritza masterra du, baita ezagutzaren eta berrikuntzaren kudeaketa masterra ere, eta gizarte zerbitzuen kudeaketan aditua dugu. Eusko Jaurlaritzako gizarte gaietako salburu ordea izan da, baita gizarte ongizateko zuzendaria. Era berean, irakasle aritu da Deustuko Unibertsitatea. Konsuegraren ibilbide profesionala, enpleguaren, gizarte zerbitzuen eta ekonomia solidarioaren arloko kudeaketarekin eta aholkularitzarekin loturik dago. Fernando nahi duzunean, igo zaitez agertokira, eztabaidan lagunduko dizuten pertsonekin batera Belen Ballina eta Sara Buesa. Txalo batera jentzat. Tokala. ¿Cómo nos ponemos? Sí. Muy bien, buenas tardes. Ze ondo, arratsaldeon. Zer modu zabete? Bueno, ardua autokatu zaigu eta loari buruzko kongresu bat balitz, praktika ingo genuke, siestarekin, baina lan egitea dagokigu. Zaki zeirutu zaizuen Francescoren parte hartzea, niri ikaragarri gustatu zait, uste dute pilota hortxe utzi digula, ez da? Erronka guztiekin, oztopoekin, zer ez genuken egin behar, zer bai, eta hori guztia azterlanetan oinarrituta. Badirudi, migrazioa, berezko zerbait izateaz gain, ez da? Munduan zehar mugitzea, eta nonbait errotzea, eta bizi proiektu bat egitea. Horrek beti lagundu digu, beti egon da, Zer gertatzen da, une historiko honetan, desafio eta erronka jakin batzuk ekarri dituela, eta horri buruz hitz egitea dagokigu. Hoiei egitea. Badirudi migrazioak giltzarri diren sektore askori oinarria ematen diela. Baina esan bezala, erronkak ere baditu, eta hoiei buruz hitz egiten saiatuko gara. Ez gara hainbeste programatan sartuko, proiektuetan sartuko, baizik eta ikuspegi sistemiko bat ematen saiatuko gara. Alde batetik, politikei erreparatuko diegu, lan merkatuari, jendeari, enpresei, eta denbora bat dugu errelato sozialari buruz ere zerbait esan nahiko genuke immigrazioaren inguruan. Sara Buesa eta Belen Ballina ditugu ondoan, luxu handia da niretzat benegotea. Sara behar bada ezagunagoa da, guretzat. Esan behar da, Sarak beti sentimentasuna handia eragiten didala, oso gizatiarra da, izan ere laguntzan eta laguntza psikologikoan
ekin zion bere ibilbideari, eta gero kudeaketa egin du, planifikazioa egin du, Vitoria Gasteizko udaletxean, politika sozialetan lan egin zunan, baita lanbiden ere prestazio zuzendari gisa, inklusio lanetan, eta gaur egun Eusko Jaurlaritzako inklusiorako zuzendaria da. Baina gainera bere doktorea da psikologian Deustuko Unibertsitatean. Eta beraz ezagutzen dugunok badakigu bere begirada sistemikoa dela, interkonexioa dela nagusi, bere ikuspegian eta bar. Beleni buruz mugikortasuna azpimarratuko nuke. Uste dute azkeneko hitz egin genuenean Mauritaniatik zentozela eta beste herrialde batean zeunden, bai Senegalen, bai. Bera munduan barrena ibiltzen den herritar bat da. Yaran Foundationeko presidentea da, errefuxiatuak eta migratzaileak gizarteratzeko eta laneratzeko erakundea, Espainian eta Europan diharduena. Ibilbide luzea egin du enplegu, migrazio eta babes sozialeko politika publiko pribatuen diseinuen eta implementazioan. Gaur egun, aholkularitza ematen die erakunde multilateralei eta nazio eta eskualde gobernuei eta hainbat erakunderen kolaboratzailea da, hala nola Munduko Bankua, BID garapenerako Banku Interamerikarra eta baita Europako Batzordea ere. Beraz oso esku honetan gaude solasaldi honi ekiteko. Frantziskoren lekukoa hartuko dugu eta behar bada hasteko diagnosi bat egin beharko genuke. Ze badirudi bidean laguntzeko sistema hoietan, migrazioari lotutako hoietan eta jendea behar duten enpresa horietan ikusten ditugu horrelako oztopo batzuk, zailtasun batzuk. Beraz, gustatuko litzaidake nun ikusten dituzuen oztopo horiek. Sistema horrek nun aurkitzen ditu oztopo horiek. Horrela, eraginkorrago izateak egiten duena. Nun ikusten dituzue egiturazko oztopo horiek. Belen, nahi baduzu nazioarteko ikuspegi bat eman dezakezu eta gero Sara gehiago sartuko da Euskadin. Eta eskerrik asko a Gobierno Vasco por esta invitación. Eskerrik asko ona gonbidatzeagatik, poza handia da Fernandorekin eta Sararekin hemen egotea. Ikuspegi global bat emate aldera, migrazioaren eta enpleguaren artean, datu batzuei erreparatzen ari nintzen. 20tik 76 urtera bitarte, Europan punturik handienean, altuenean dago orain 75,8. Eta 6tik gora, 6tik gora migratzaileak dira, kanpotik etorriak. Espainian, ekarpen hori, migratzaileen ekarpena lan merkatuan, bereziki adierazgarria da, afiliazioa gizarte segurantzan 7% igo da azken urtean, beraz 3 milioi kotizatzaile ditugu une honetan, eta esango nuke adierazgarria direla zenbaki horiek. Igoera hori, askotak izuen bezala, eraikuntzan, turismoan, industrian eta zaintzan konzentratzen dira, eta hor talentuaren ekarpena gako bat da, bai jarduera mantentzeko eta baita eskaerari erantzuna emateko. Baina argi dago baita deskonexio moduko bat dagoela lan merkatuaren eta migrazioaren artean. Oso euskorra da lotura hori oraindik ere, ez daude mekanismo egonkorrak bi gauzak lotuko dituztenak, ezta? Dauden beharrak eta merkatu horretara, lan merkatu horretara sartu daitezken pertsonekin, ezta? Zer gertatzen da hor? Sektoreak behar batzuk izango dituela, enpresek behar batzuk izango dituela, baina ezin dira beterraiok bete, naiz eta jende egon badagoen. Gero prekaritatearen nagusia ere hor dago, kualifikazio bajuko lanen hauzia hor daukagu baita ere, egonkortasunik eza ematen duena.
Eta hirugarrena, eta gehien bat sartu nahi nuke, ekonomia informala, alegia, bide azkarrak eta argiak ez daudenean enplegu formalera iristeko, marko horretatik kanpo geratzen dira, hor sar litezkeenak. Euskadin, Espainian, Europar batasunean erronka bat daukagu, eta ez da hainbeste lan munduan txertatzea, baizik eta inkorporazio hori ordenatzea. Zertarako ibilbide profesionalak etor daitezen hortik balio ekarriko diotenak ez soilik ekonomiari, baita gizarte osoari ere. Eta esango nuke, gizarte entitateak, administrazio publikoak, erakunde publikoak eta bar, esango nuke hor aukera bat daukagula eta erantzule izan behar dugula. Lehiakortasunera begira iturri egonkor bat sortu behar dugula hor, eta ez modu improvisatuan erantzun une honetan dauzkagun zaitasunen aurrean. Oso ondo, Belen. Bai, panorama bat marraztu diguzu, oso labur. Sara, ados zaude? Aipatutako horrekin Euskadiren kasua ikusten duzu? Bai, Frantseskoren markoa eta Belenek aipatu berri duena Euskadin ikus dezakegu, hemengo datu batzuk emate aldera. Populazio migratzailea gora egiten ari da, 2050era begira baliteke 20% izatea populazio migratzailea. Orduan lan piramidearen sartze horri dagokionez ikusten dugu, gero eta jende gehiago dagoela 55 urtetik gorakoa eta gutxiago gaztea, eta orduan, hor ere gaztetze prozesu hori migratzaileek ekarriko dute. El empleo en Euskadi. Todos los análisis que se hacen además aquí. Gainera, hemen azterketa batzuk egin dira, azterlan batzuk egin dira, eta ikusten da enplegu aukera handiak egongo dira, erretiroak hor daude, 675.000 pertsonaz ari gara, eta badirudi hor desfase bat dagoela 70.000 lagunekoa, eta, beste batzuen arabera askoz gehiago lirateke, baita 170.000 ere, beraz, integrazio bat lortu behar da, kanpotik etorritakoentzat. Atzerritarrei dagokienez, Euskadin lan egiten dute, oro har 172tik gora lanean ari da. Eta, zerbitzuetan, restaurazioan, ostalaritzan, etxeko lanetan, zaintzetan eta bar, beti alborapen, generozko alborapen batean, gero eraikuntzan, industrian eta bar, hori guztia ikusten dugu hor lanean ari direla, baina esango nuke segmentazioa dela arazo nabarmen bat lan merkatuan. Inok nahi ez dituen lan prekario horiek gelditzen dira kanpotik etorritakoentzat, eta gero ikuspegi batik lan prekarioenak, ekonomia... horiek emakumeen migratzaileek hartzen dituzten lan horiek, eta uste dut hor ekitate lan bat egin behar dugula, ekitate ariketa bat egin behar dugula, enplegu sistematik. Zer gertatzen da Euskadin, beste leku batzuetan ere bai, baina hemen ikusarazi egiten dugu egoera bat, eta esku hartzeko gai gara. Migrazio irregularra. Migrazioa egiturazkoa da, beti existitu da eta beti egongo da, ez da koiunturazkoa, baina ez badaude kanalak, ez badaude ibilbide erregularrak, ordenatuak, seguruak, fluxu hori ordenatuko dutenak, inklusiorako bidea emango dutenak, eta lan merkatuko beharrei erantzungo diena, migrazio irregular asko izaten jarraituko dugu. Euskadin, lanbiden izen emanda daudenak, horiek 117 kanpokoa dira, eta 20.000 inguru langabezian daude. Atzerritar legean hor egon dira aldatu batzuk, baina Euskadin apostu estrategiko bat egin dugu zerbitzuak eskaintzea, formakuntza, prestakuntza eskaintzea, langabezian dauden horien artean, ia erdiak
migratzaileak dira, horietako asko irregularrak, eta uste dut etengabeko lan bat egin dugula eta jarraitu behar dugula horretan, ibilbideak eskaintzeko, erregularizaziora iristeko, eta hori lerro estrategiko bat da. Eta jakina beste bide batzuk ere zabaldu beharko dira, beste arabatekoak eta bestelako alternatibak emango dizkietenak kanpotik etorritakoiei. Bi entzun da, galdera bikoitz bat egin nahi dizuet, ze lan merkatuak eskaria eta eskaintza dauka. Diagnosia egin duzue, bai, baina Sara aipatu duzun bezala hor ibilbide batzuk daude, pertsonen ibilbide batzuk daude, eta pertsonen ikuspegitik non ikusten dituzue zailtasun zehatzak. Aldaketa palankak sortu eta erabili ahal izateko. Enpresen aldetik, berriz, nola egin dezakegu enpresak aitortu ditugu duela gutxi ekitaldi batean, eta badakigu adibidez zoragarri hau dela, baina oro har hartuta. Lortu behar dugu enpresak eragile aktibo izan daitezen inklusioaren ikuspegitik. Horren aurrean, ze iradoki dezakezue, ze osaga ikusten dituzue ikuspegi zabal batetik eta Euskaditik. Nahi duena az daiteke, ordena berean edo beste batean. Alde batetik eta bestetik, mesedez, badakit asko eskatzea dela, baina egin dezakezue seguru. Nik zerbait esan nahi nuke, semaforo gorriz betetako ibilbide bat dela esango nuke. Erakunde bakoitzean, bere denborak, bere arauak eta bar jartzen dira, orduan talentua iristen da, baino ez da koordinatzen. Eta orduan lan merkatuak alde batetik deitzen du, eta araudia beste alde batetik erantzuten du, eta horiek ez daude zuzenean lotuta errealitatearekin. Sara, ez dakit nola ikusten duzun zuk? Bai, semaforoak edo oztopoak bai hor daude, prozesu luzeak izaten dira, konplexuak eta gainera gai asko lotu behar dira, pertsonen eta enpresen ikuspegitik ere, parekoak diren egoerak gertatzen dira, oztopoen artean, prestakuntza, formakuntza da horietako bat. Ze pertsonek arazok izaten dituzte tituluen homologazioarekin, homologazioaren ikuspegitik. Bestalde, zenbaitetan prestakuntzak benetako beharrei lotuta egon behar du, eta horrek eskaera egiten du enpresengan. Jendek gaitasun batzuk izan behar dituzte, baina behar bati erantzuteko, eta horietaz gain, hor daude hizkuntzak eta bar, baina hori hor dago. Eta gero, aukera zehatzak egotea, lanpostu zehatzak egotea, jendeak eskura ditzan. Eta hor nolabiteko konfiantza lotura bat sortu behar du enpresaren eta pertsonaren artean. Formakuntza ibilbideak behar bada enpresekin batera prestatu beharko lirateke, eta oso modu pertsonalizatuan landu hori. Horrelako apustuak egin daitezen, horrelako eskaintzak sor daitezen. Gero burokrazia ere begiratu beharra dago, baimenak lortzari dagokionez, hor ere zailtasunak egoten dira. Nola lortu denboran bat egitea? Prozesu horiek enpresen beharrekin eta pertsona horien bizitza prozesuekin. Bai, Fernando esan duena, palanka horiek aktibatzeko, aldaketa eraginkorrerako, nik uste dut 3 puntu kontuan izan behar direla. Lan merkatua eta kontratazioa lerrokatzea, hor blokeorik ez sortzea. Gero, gaitasunak aitortzea eta garatzea lanpostuan.
Eta hirugarrena izango litzateke, laguntza, bide laguntza bat egitea hasieratik bukaerara, etxe bizitza edo lan merkatura itzultzea, sare sozialak, egonkortasuna lortzeko, ze prozesua ikusten baldin badugu ez daukagu lerro zuzen bat, ez? Erakunde askotatik pasatu behar dugu, prozesu askotatik pasatu behar dugu, eta horiek ez daude koordinatuta. Bai, erabat ados nagorrekin. Enplegua oso garrantzitsua da, jendearentzat integraziorako, autoestimurako, insertziorako, gizarteratzeko, baina soilik enplegu horrek ez du lortuko edo ez du bermatuko bizi ibilbide hori egitea. Komunitatean integratu beharko du, familia ekarri beharko du, eta enpleguaren arloan gure politikek bat egin beharko dute besteekin. Zeharka egin beharko dugu lan hori. Enpresen ikuspegitik beste mezu bat ekarri nahi nuke. Nik uste dut enpresek pixka bate aldaketa kualitatibo bat, ez jauzi kualitatibo bat egin behar dutela. Alegia. Ez da nahikoa esatea, eskulana behar du, talentua behar dut, presnago jatorri ezberdineko jendea kontratatzeko. Ez, harago joan behar dugu. Eraldatzailea izan behar du ikuspegi horrek, eta logikak izan behar du inklusioarena. Truke kultural hori gerta dadin, eta ikus dezaten, lan promozio bat egin dezaketela, eta esan bezala, kultur truke bat gerta dadin. Bai, epatu duzun ekuazio horretan, nik esango nuke enpresen lana ezinbestekoa dela, beraiek gabe ez dago kontrataziorik, ez dago garapenik, ez dago benetako inpaktu bat. Nire eskarmentuan behintzat, garatzen ari garen proiektuetan ez soilik Espainian baita Europar Batasuneko beste leku batzuetan ere, konpromiso maila ezberdina da. Batzuek integrazioa abantaila moduan ikusten dute. Aldiz beste batzuentzat soluzio puntual bat besterik ez da, unean unekoa, eta larrialdi soluzio bat edo erantzun bat. Argi dago, erregulazioan ikuspegitik ziurtasun bat eduki behar dutela, alegia migratzaile bat kontratatzea ez dadila ziurgabetasunerako bide bat. Eta gainera baita ere ziurtatu behar da, migratzaile horiek burokraziaren ikuspegitik oztopoa jarri gabe aurrera egingo dutela ziurtatzea. Garrantzitsua da baita ere, enpresek babes praktiko eta zehatza izatea, arriskuak murrizteko, nahiz eta beti egongo diren, prestakuntza tekniko bat, hizkuntzari lotua baita ere, bide laguntza hasierako hori behintzat bermatzea, eta gero aitortza bat egotea, eta itzulkin moduko bat egotea. Aniztasunen alde apostu bat egiten baldin baduzu, horrek zerbait ekartzea, rotazio maila txikiagoa, produktibitate gehiago, une honetan, nire ustez, enpresa ehuna da gako nagusia. Bai, enpresek bide laguntza behar dute integraziorako, aniztasunaren kudeaketarako, ze hori egitea ez da erraza. Bide laguntza hori teknikoa da, ez? Praktikoa izan behar du, baina oso berezitua ere bai. Eraiki behar diren ibilbide horiei dagokienez eta aktore ezberdinen artean. Nik uste dute ekosistema bat sortu beharko genukela, eraiki beharko genukela, eta koordinatua izango dena, non aktore bakoitzak badakien ze emango duen eta ze jasoko duen. Oso interesgarria esaten ari zareten hori guztia, eta ados nago esaten ari zareten gauza askorekin, baita nire praktika profesionaltik ere. Behar bada, denbora emango digu errelatua hitz egiteko, niretzat oso garrantzitsua baita. Francesco aipatu du jada. Migrazioak
erakarpena eragiten du, ze badago behar bat, mugimendu bat badago ez ezagunera hurbiltze horri, baina beldurra ere sortzen du, eta horrek eztabaida maila handiak hartzen du, polarizazioa ere bai, eta uste dut horrek ekarpen on bat egin dezakegula horri buruz hausnartzen baldin badugu zuen eskarmentutik abiatuta. Enpresak aipatu ditugu, pertsonak aipatu ditugu, beraien ibilbideekin, sistemak ere aipatu ditugu. Zuen iritziz, gizartea nola ari gara gertatzen ari den horren berri ematen? Behar bada zutabe batzuk ezarri beharko genituzke? Mugarri batzuk, balio moduan, ikuspegi moduan, hoien gainean errelato bat egiteko, baino benetakoagoa izango dana. Mugimendu orokor bat badago, beharra dago, ekarpen badago, bai, eta zailtasunak ere badaude. Hori badakigu, baina nola ikusten duzue gai hau? Ze osaga ikuste duzue lagundu dezakela, edo dezaketela, bide laguntza hori egiten lanari dagokionez, eta ikuspegi positiboago bat izate aldera, ze askotan edabideetan eta ikusten ditugu gai hauek. Bueno, podéis tener un momento de silencio. Bueno, isiluneak ere eukitzea ondo dago noizean behin. Ez da beti zertan hitz egin, isilik egon gaitezke ere bai. Euskadin talentu migratzaileak betiran egiten du, baina ez duela aurrera egiten. Ez dakit, hau da, pentsatzen ari naiz, zerk bultza dezakeen errealitatera hobeto egokitutako kontakizun bat, aitortza bat, migrazioak enplegua sortzen du, sektore batzuen euslea da, eta gainera ekarpen egiturazko bat egiten dio gizarteari. Eta esatea, pertsonak zer izatera iritsi daitezkeen, ez bakarrik okupatzen duten postutik lehenengo gunean. Hau da, ze etorkizuneko ibilbide egon daitezkeen, ez bakarrik lanbidean bizirauteko gaitasuna. Eta gainera, erreziprozitatea. Pertsona batek aurrera egiten duenean, enpresak irabazten du, hauzak irabazten du, herrialdeak irabazten du. Ematen du integrazioak, askotan karitatearen ikuspegiti begiratzen da, eta nik win-win gisa ikusten dut, aliantza gisa. Anitzagoak bagara gehiago berrituko dugu eta hobeto erantzuko dugu merkatuari. Hau da, estrategia izango litzateke aniztasuna elontza, aliantza bat dela, kuota bat. Bai, nik uste dut pixka bat narratiba soziala aldatu egin behar dela erakundekoa. Maila sozialean oroar badago ikuspegieneko pobrea, estereotipatua migrazioaren inguruan. Irudimen kolektiboan, iruditeria horretan, hau da, migratzaile baliabide gutxi dutela, kualifikazio eskasa, eta edukazio gutxi dutela, zakar esateko. Eta realitatea, hala ere, hauxe da, aniztasuna handia dagoela, proiektu migratzailean atzean gauza asko desberdin daudela. Haien kualifikazio asko ez duten pertsona daude, baina beste batzuk kualifikazio ikaragarria dute. Badaude bizitza historiak, erresilientzia erakusten dutenak, aniztasun ugaria. Deseraiki egin behar da iruditeria. Hori, gero, ere lehengo gunean aipatu genuen. Atzerretari buruz hitz egiteko diskurtso hori gugandik oso desberdinak balira bezala. Eta azkenean, jende horre bere bizi proiektua aurrera eraman nahi du, eta gu bezalakoak dira. Hau da, beren bizitza nahi dute duintasunez eraman. Eta beren desirei lotuta. Eta gero izkera aldatu behar dugu migrazioaren arazoi buruz hitz egiteari utzi, eta hasi behar dugu gehiago talentu migratzailea hitz egin beharko genuke. Eta narratiba hau dena deseraikitzeko garrantzitsua da mahai gainean frogak jartzea. Zuk komentatu duzu moduan, adibidez, inpaktu ebaluazioa, pilot bikoitzan egin dena adibidez, eta itzulkin ekonomikoa zein den, hau da, inbertitutako
euro bakoitzagatik 3 euro eta erdi lortzen direla. Hasi behar dugu mahai gainean frogak jartzen. Eta horrela diskurtsu oso bat egingo dugu. La dirección es bueno, primero por justicia social y por dignidad y derechos, ¿no? Y oportunidades de vida para todas las personas. En segundo lugar, por poder responder a las necesidades del mercado. Edo hasiko gara la merkatuari erantzuten. Etorkizuneko bizitzari eusteko eta gainera ekonomikoki errentagarria delako. Bai, uste dut ez dela zer egiten dugun eta norekin, baizik eta zer egiten dugun elkarrekin denak aurrera egin dezagun. Hau da, pixkat buelta eman. Denok izan, bai gara migratzaileak, Sarak ere hori esaten du, ez dira, beraiek denok gara, gu gara. Bueno, nosotras, los que tenemos unos pocos minutos, ¿cómo lo veis por ahí? Zuek nola ikusten duzue hortik? Ez zegoen aurre ikusita, ze denbora oso ondo goaz. Eta horrela pixkata justatu egin dugu galderak egoteko. Beraz. Aprovechar que están Sara y Belén. Hor galdera badago. A ver si te acercan el micrófono y ya te oímos. Hola, buenas tardes. Muchas gracias. Yo vengo de una tierra, soy de Canarias. Kanarietatik nator, Donostiarra naiz harrera gisa eta migratzailea izan gara, Argentina, Puerto Rico, Venezuela. Eta arazo ez da iritsiera. Hau da gure errealitatea, hau da estatu honetan sartzeko ate nagusia. Nik ikuste dut arazoa helburu horretara iristeko dela esparrua, arau esparrua aldatzea. Eta zerbitzuen kartera komunaren 7. artikulua da. Hau da, intserzioarekin hasteko, lan munduratzea egiteko, migratzaileek lan egiteko artikulu 7 ezartzen du, lan eta bizitegi baimena berdela, eta hor dugu botila lepo handia. Arazo ez da iristean, gu gara nahiko toleranteak iritsiarekin, baina arazoa da kopuruan eta azpiegituretan eta tramitazioan, baimen guztien tramitazioan, hemen zenbaki arazoa da, baina argi dugu pertsona horiek egin dezaketela ekarpen bat, aldaketa soziala, aurrera bidea, migratzaileen aldetik eta ekarpena sistema ekonomikoan, eta bizi aukera, guk ere eskubideak ekiko genituzke kanpoko migratzailea bagina. Nire iritziz, lehen da bizi arautegi aldatzea, pozik gaude modifikazioa aldatzeaz, zenbat pertsona gehiago inskribatu, hobe, eta bigarrenez, ados jarri eragile guztiak, ari naiz enpleguaz, zerbitzu sozialez, alderdi ekonomikoaz, eta baita ere hezkuntzaz, hau da, integrazio baten alde egiteko. Baina, jurista gisa, uste dut arauzko esparrua dela gai nagusia, azaldu zuen ikuspegi horretara iristeko. Muchas gracias. Precisamente comenzamos la conversación con el marco. Horrekin hasi gara esparruarekin, hain zuzen ere, arauzko esparrua eta baldintzatu egiten duena migrazioa. Errealitate bada, hau da, arauzko esparruak murriztu egiten du, ibilbideak murriztu egiten ditu. Eta hala ere uste dut, arauzko esparruaren barruan ere gauzak egin ditzakegula, proiektuak, zuk ezagutzen dituzu esperientzia ugari. Bai, ara, nik uste dut... Mercado laboral, entonces, creo que... Nik uste dut nolabait konsekuentak izan behar dugula dauden beharrekin, baina burokrazia aldetik muga asko daude. Eta horrek dakar, ez bakarrik ekonomia informala, baizik eta
guk dugun abantaila Latinoamerikarekin. Gaitasun linguistikoa dela eta, kultura dela eta, erlijioa ere. 5 herrialde bakarrik ditugu, sarrerako bisatua bakarrik behar dutena. Gainerako herrialdeak 90 egunekin gainditu egiten dute, eta situazio irregularra sortzen dute. Guk ez baditugu bide irregularrak aldatzen, Kanariaetako lagunak esan duen bezala mutila, neska, patera batean igo eta bizia arriskuan jartzen du. Nik uste dut hor badugula eginkizun bat eta administrazioek lan handia dutela aurretik. Bueno, gogoeta, azken gogoeta, laketarako desira, eta besterik ez, eskerrik asko zuen ekarpen bikainagatik, eta eskerrik asko.